jauna nire aita da eta ez da etorri. Egunon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko Estibaliz ni gonbidatzeagatik aurkezpen hau egitera. Eta, bueno, saiatuko naiz azaltzen, zer daukagun gaur egun gure kotxeetan, gure azpiegituretan digital puntu beste batetik. Para empezar... Hasteko, mai gainera galdera hau ekarri nahi nuke. Ze, bueno, denok daukagu etxean ordenagailuren bat, bueno, behar bada formazio profesionala ere bada, baina zein da indartsuena, potenteena? MacBooka, lehengo unian erosi nuen hori, eta ibilgailu bat baldin badaukazue, berria baldin bada, orain dara gutxi erosia baldin bada, 10 milioi dinar kode izango ditu, kode lerro, konbatek kaza batek dauzkana baino gehiago, pilo bat eta ibilgailu baten kablei dagokionez, 2,3 kilometrokoa da. Eta, bueno, ordu erdi beharko zenukete, oinez kableatu horrek, kable horiek neurtzen duten tarte hori egiteko. Ordenagailu bat da, oso konplexua. Beraz. Zein da gure testu ingurua? Ibilbideak, errepideak, eta hemen, bueno, balizko neurri batzuk aipatu dira. Gero eta digitalizazioatuagoa daude, sensorizazioa gero eta handiagoa delako. Eta hor gailu elektronikoak dira nagusi, kontrol zentru batera, bialtzen dituzte seinaleak eta alertak, jakinarazpenak. Bestalde, bueno, ibilgailuak gero eta konplexuagoak dira, oso digitalizatuta daude, laguntza sistema asko daukate, eta gero eta autonomia handiago erabakiak hartzeko. Batzuetan, bueno, karrila edo erreitik ateratzeko korrekzio sistema horrek, bueno, asarrazrazi egiten gaitu, ez da? Hirugarrenik, mugikortasunaren ekosistema dago. Hori ere konplexua da. Jada ez daude besterik gabe, errepide batzuk eta ibilgailu moderno batzuk, ez? Azpiegitura digitalizatu bat dago, teknologia jakin bat dago, azpiegitura horren gainean kokatzen dena, eta gainera mugikortasun zerbitzu batzuk ere badaude. Testu inguru horretan ematen direnak, zerbitzu horiek zenbaitetan balio dute administrazio publikoek, erakunde publikoek prebentzio lanak egin ditzaten, eta beste kasu batzuetan negozioa egiteko. Eraldaketa hori guztia nahi baldin badugu aurrera eramatea modu irisgarri, seguru eta iraunkor batean, ezinbestean soluzio batzuk, irtenbide batzuk eman beharko ditugu ziber erasoi aurre egiteko, eta horretaz izango dizuet orain. Eta, bueno, fokoan nonbait jartzearren, digitalizazioaren ondorioz agertzen ari dena da, gure terminologian, eraso azalera berri bat ekartzen du. Eragile, intentzio txarrekoek eragin dezakete azpiegituran edo ibilgailuan, espero ez dugun edo nahi ez dugun, desio ez dugun egoera bat sortzeko. Eta non dago azalera hori? Eraso azalera horretan, konexioetan aririk gabeak eta kableatuak, horietakoak deno dauzkagu, Bluetootha edo Wi-Fia. Eta konektore fizikoi dagokienez, USB-ak, pixkanaka desagertzen ari direnak, kargarako, ez dakit mugikorra kargatzeko, edo kudeaketa gestioak erabiltzeko, CarPlay adibidez, eta OBD-ak, entxufeak alegia. Tailerrean revisio egin behar dizutenean, informazio guztia hortik jasoko dute, portu horietatik. Beraz, konexioak dira lehenbiziko puntuan dauzkaguna. Bigarrenak, aplikazioak. Auto bat erosiko duzu, eta esango dizute, beira, apa deskargatu dezakezu, profil bat sortu, eta horrekin zer egin dezakezu. Bueno, ibilbideren komponente asko aldatu ditzakegu, aparkatzeko, mugitzeko, balio dezakete, gauza asko egin ditzakezu. Beraz, norbaitek lortu dezake zure ibilgailuak nahi ez duzu modu batean jokatza. Hirugarrenik,
konektibitatea, mugikorra, kargatzeko, Apple CarPlay jartzeko, musika jartzeko, daki, baina mugikorra konektatu egiten dugu. Eta hori ere zaurgarria izan daiteke, software gaizkile bat baldin badauka barruan, horrek ere babesgabe uzgaitzake. Laugarrenik, sistema auxiliarrak, sistema osagarriak ibilgailu batzuetan erabiltzen direnak. Hau ez da zientzia fikzioa, Kazafantasmak edo DeLorean horiek ez dira nik buruan dauzkadanak, baizik eta oso digitalizatuta dauden ibilgailuak, poliziarenak, edo osasun sistemarenak, edo suhiltzaileenak, edo nekazaritzarako erabiltzen direnak, horiek sistema asko dauzkate, berez ibilgailua daramatzan horien gainetik, eta horrek ere zaurgarritasunak ardezake, horiek zaurgarritasunak ardezakete. Eta gero azkenik, ohiko erabileratik ateratzen garenean, ibilgailua beste nonbait dagoenen, errebisio batean, tailerrean, OBD-aren bidez, ze diagnosi makinak hortik den atera dezakete, eta gero ibilgailua bueltatzen dugunean, zarra delako, edo rentinean utzi dugulako, rentina bukatu delako, hor bueltatuko dugu informazio guztiarekin, lehenago zerbait egin ez badugu. Beraz, hor dago eraso azalera berria, ezta? Eta hori da digitalizazioaren ondorio, mugikortasun ekosistemarena. Eta horrek, arrisku batzuk ekartzen ditu. Hemen gure teknologia erabili dugu, eta, badirudi, horrek ez didala niri eragingo, alegia zer egingo diaten eri, honekin guztiarekin. Tira, basaiatuko naiz modu sinplean azaltzen, eta hori visualizazio batera eramango dut. Bi eratako zaurgarritasunak ekarriko dituk alde batetik, ibilgailuarekin eta bertan daudenekin zer ikusi daukatena, eta beste alde batetik, kaosa sortu nahi duten kasuan, zirkulazioan, bestelako motivazio bat dela medio. Ibilgailuari lotutakoen kasuan oso gauza simple bat egin daiteke, oso zarra delako, giltzak ematen duen seinalea esateko begira ni naiz eta sartu nahi dut. Hori kopiatzen baldin baduzte, ibilgailua ireki dezakete. Urruneko aginteak edo app baten bidez, nahi baduzu berogailua jarri dezakezu, edo lehioa jetxi dezakezu, gauza asko inditzakezu, eta ibilgailuaren konportamentua aldatu dezakezu. Aplikazio horren bitartez, alertak bota ditzake esanez matxura bat dagoela egia ez denean, eta bar. Hori planifikatu daiteke. Errebisioetan, ibilgailua bueltatzen dugunean, eta datuak grabatzen ari dira etengabe, eta hor arakatze bat egin daiteke, jakin daiteke ibilgailu hori non egongo den, edo barruan dijoana non egongo den, une jakin batean, edo behintzat predikzio bat egin daiteke, aurreikuspen bat egin daiteke. Apple edo Google nabigatzaileak erabiltzen badituzue, konturatuko zineten, arrankatu bezain pronto, horrelako destino bat edo helmuga bat iradokitzen dizutela. Kasa jarriko dizue, etxea. Lanetik atera zara, ibilgailuak badaki eta normalean etxera joango zara. Hori guztia erregistratuta jasota gelditzen da. Eta norbaiteko horrako sarbidea baldin badu, hori modu desegokian erabil daiteke. Berdin esaten digutenean, ez esan oporretan zaudetela, ez erakutsi argazkiak, ze, orduan jakingo dute oporretan zaudetela eta etxean sartu zaitezkete. Hemen berdin gertatzen da. Datu hori guztiak eta maldin baditugu, rastre hori, arakatze hori egin daiteke, eta informazioa faltsutu daiteke. Zertarako balio dezake informazioa faltsutzeak? Auto bat erabili baldin bada, delitu bat egiteko, hor dauden datu guztiak, prozesu judizial batera joan daitezke, baina, behar bada, horiek desagerarazi badezaket, ez dute zertarako balioko, eta, horiek dira dauzkagun arriskuak. Eta gure zaurgarritasun maila ikus dezakegu,
helburu jakin bat baldin badaukagu. Zirkulazio kaosa sortzeari dagokionez, ibilgailu guztiek badute emergentzia edo larrialdi botoi bat, eta, adibidez, ibilgailuak ikusten baldin badu, gehiegi jitsu dula abiadura, horren aurrean zerbait egin dezake. V6 baliza aipatu da hemen, hori konektatuta dago. Imaginatu emulazio bat egitea eta 10.000 alerta jakinarazpen egitea une berean. Zer gertatuko da? Larrialdi zerbitzuak hurbilduko direla, gerturatuko direla puntu horretara, eta beraz ezingo dituzte benetako larrialdiei erantzun. Eta gainera trafiko gehigarria sortuko da, larrialdi ibilgailu horiek bilduko direlako. Hori da gertatuko den lehenbiziko gertalitekeen lehenbiziko gauza. Baliza hoien bidez. Igorrek aipatu digunaren bidetik. Eta kaos hori sortuko dute. Gainera, jakinarazpen faltsuak ere egin daitezke trafikoaren egoera. Ze behar bada, interesatzen zaigu trafikoa desbiatzea gune jakin bat kolapsatzeko. Orduan, sisteman informazioa txertatuko dut, esango dut ibilbide batzuk kolapsatuta daudela, baina hori ez da egia. Eta orduan, beste bide batetik joko du ibilgailu horrek eta beste puntu hori kolapsatuko du. Eta hirugarrenik semaforoak erregulatzen dira sistema elektronikoak erabiliz. Eta eraso koordinatu bat balego, sekulako kaosa eragin dezake. Eta hori ez da horrela Hollywoodeko filmetan, hau benetan gerta daiteke. 3 faktore dira. Beraz, bat eginik gertatzen direnean, kaos bat ekarriko dutenak. Eta gainera, hemen ez gara hizketan ari dauden ibilgailu eta semaforoen 80% eragitea, ez 12 bat inguru eragin ezeren nahikoa da kaosak hartzeko. Beraz, hori benetako arazo bat da. Orain ikustagun ze gertatzen ari den. Orain arte edo bigarren honetan ikusten duzuen horri dagokio eszenatoki berriaren eta arau berrien zatia. Erronka berriak ditugu, mugikortasun eredu aldatu egin delako, beraz hor arau berriak sortzen dira, arazo errealak daudelako, eta nork hartzen ditu neurri horiek. UNEF-eren Work Package 29. Munduko foroa da hau, eta ibilgailuen gaineko regulazioaren harmonizazioa gidatzen du, eta ikusi dute arazo baten dagoela, eta araudi bat sortu dute, zertarako? Arriskuak murrizten saiatzeko. 54 estatukide dira, mundu zabalekoak. Eta hor, ibilgailuen fabrikatzaileak direnak ez daude. 155. arauak erreparatzen dio diseinuari, ibilgailuaren diseinuari eta eraikitzeari. Eta 156ak erreparatzen dio behin ibilgailua abian jartzen denean sortzen diren arriskuei. Eta 2024ko uztailaren 1 abian dago, indarrean dago araudi hori. Arazoa benetakoa da eta neurri bat hartu da hori murrizten saiatzeko. Ehunda berrogeita hamasei arau, horiek babeserako inguru bat sortzen saiatu nahi dute. Diseinutik eta saldu ondoreneko garaira arte. Orduan, hor identifikatzen ditugu egon daitezken edo sor daitezken arriskuak, konexioak, softwarea. Arrisku horiek aztertzen ditugu produkzioan zehar, neurri batzuk txertatu alizateko, lehen aipatu ditudanak, arrisku horiek murrizte aldera, eta gero martxan jartze aldera behatu egiten dugu, ikusteko ea arrisku hori garatzen di joan.
Ze gaur segurua dana, bihar behar bada ez da izango. Alde horretatik, bueno, baldintza zehatzak ezartzen ditu arauak, CSM-ren ze bertsio daukan ibilgailok ikusiko duzue. CSMS, hau korapilo bada, ibilgailuaren zibersegurtasunaren sistema da, kudeaketa sistema da. Eta 2024ko uztailaren batetik hori ezinbestekoa da, derrigorrezkoa da. Eraikitze prozesuan, produkzio prozesuan zehar, fabrikatzaileak 24 arau gutxienez aplikatu behar ditu, identifikatuta daudenak gainera. Gero, verifikazio lan bat egiteko, egiaztatze lan bat egiteko, ze referentzia marko bat ezinbestekoa da, 24 arau horiek dira. Hirugarrenik, ez du balio soilik nik produzitzen duen horrek. Balio du baita ere, zer erabiltzen dudan, ze sistemak erabiliko ditut edo komponenteak konektatuta daudena, komunikazioa dauzkate eta softwarea daukate, eta horiek ere zerikusia daukate, baina arduraduna ni naiz. Batez ere ni. Baita hornitzaileare, baina batez ere ni. Eta hortik aurrera, baina bidera aterako dugu, errepiden jarriko dugu, ibilgailua. Arriskuak edo zaurgarritasunak, adibidez, programazio arazo baten ondorioz gertatu daitekeena, baina ez soilik hori, kotxea fabrikan montatu dugu, softwarea txartatu dugu, baina noiz salduko dugu, handik 2 urtera, 3 urtera, software hori ez dago eguneratuta, eta zaurgarria da, beraz, ze arriskuak bizpahiru urte horietan haunditu egin dira, gero eta sofistikatuagoak dira, eta arriskuiek ez zeuden hor duela 2-3 urte. Beraz, autoa fabrikatzen duzunean edo prest daukazunean lehenbiziko gauza esango dizute softwarea eguneratu ezazu. Arrisku berri horiei aurre egiteko. Eta hau da pixka bat, eskabideen ibilbidea. Modu simple batean azaldu dizuet eta espero dute ulertu dezazuen zertan den. Baina batez ere, esan dizuet, hau benetako arazo bat dela. Benetako realitatea dela. Lehen hitzaldian Aitorrek esan digu zibersegurtasuna oso garrantzitsua dela. V16 baliza konektatuta dagoela jakin dugu. Posizionamentu bat ematen duelako, ibilgailuari dagokionez, eta informazio gehigarria emango digu eta arazo bat sortzeko gai izan daiteke. Y esas actualizaciones de software que decía... Eta software eguneraketa horiek, behin ibilgailua dugula, eguneratu egin behar da, smartphonea bezalaxe. Zuk smartphonea duzu eta eskatzen dizu eguneratzeko softwarea ez delako segurua, patch bat iritsi delako, autoarekin gauza bera gertatzen da. Eta prozesua oso antzekoa da. Egiten da, tailerrera eraman gabe, zu baduzu, garajean aparkatuta, eta eguneraketa moduen arabera itinere ere egin dezakezu, idatzen ari zarela. Bigarrenik, mobilarekin edo mugikorrarekin gertatzen den bezala esaten dizu. Ezin duzu eguneratu, entxufatu gabe, zuzulako behar adina energia. Ibilgailuarekin gauza bera gertatzen da. Ez badaukazu eguneratzeko behar den energia kopurua, ez dizu utziko eguneratzen. Ordan utziko dizu, kargatzen, hibridoarena edo elektrikoarena, eta bateria kargatzeko eskatuko dizu. Hirugarrenik, ibilgailua gai izan behar da, prozesua ustekabean amaitzen bada, puntu seguru batera itzultzeko. Derrigorrezkoa da, behintzat, itzuli alizatea eguneraketa baino lehengo puntu horretara. Eta azkenik, smartphoneekin gertatzen den bezala, esaten dizu zertarako den, aldaketa hori, zenba denbora beharko duzun, gutxi gora bera, eta azalduko dizu ere, zer ezingo den erabili, edota eguneratu ala, autoa ibili izango duzun ala ez. Eta horrez gain, azaldu behar dizu, zer baldintza dauden eguneraketa modu seguruan egiteko. Arriskurik gabe.
Hauek badira derrigorrezko arauak eta smartphonea dugunok uste dut denok garela badakigu. Zer nolako dinamika duen. Autoekin berdin-berdin funtzionatzen du. Berdin-berdin. Hasiko gara, hitzaldiaren azken partearekin. Eta gogo eta labur bat egin nahiko nuke, testuinguru honi buruz. Esan bezala, asko hitz egiten dugu, ibilgailuen bilakaerari buruz, digitalizazioari buruz, laguntza sistemei buruz, eta alderatzen dugu eraso azalerarekin eta abarrekin. Gure segurtasuna, egungo ibilgailuetan, softwarearen segurtasun mailaren araberakoa da. Baita ere, ibilgailua konektatzen den sistemen softwarearen araberakoa. Bi alderdi egoten direlako. Batetik, badaukagu safety alderdia, akzidentala den horrentzat dagoena, eta batez ere horri buruz hitz egin dugu, eta horra, sartzen dakitza faktorea, nekea, sustantzia kontsumoa, neke emozionala, kurbetako kontraperalteak, horiek guztiak. Hori bada safetya. Eta nahi sinetxita nago, konektatutako ibilgailuen bilakaerarekin, safety parte horrekin, istripuak eta elkortasun tasa murriztu ahal izango ditugula. Ez delako nekatzen eta bakarrik idatzen uzten badiegu, mugak errespetatu ahal izango dira, distantzia errespetatuko lukete, guk askotan hori ez dugu egiten erosotasunagatik edo distraituta gaudelako. Beraz, safetyaren alderdi horrek seguru murrizketa bat ekarriko lukeela. Eta non dago? Nire iritziz, gakoa, konzentrazioan eta nire segurtasun giltza horietan, hau da. Akzidentala ez den horretan, security partean. Horrekin kezkatu behar gara. Eta hor landu beharko dugu mugikortasunaren digitalizazio mailakatua. Nahita egiten den horretan. Eta hor biktimak ez garenean, agian ez dugu ikusiko helburua, baina hori da landu behar duguna. Eskerrik asko.